Hor da Hondarribia ere prest. Listo, listo! Giroa leuntzera dirudi, ez dakik zenbatera nio. Tira lauta oinerua. Erreferentzia Zierbena markatu du, 21-0-6. Abante estribor, Obain, estribor! Abante estribor! Abante estribor! Listo, Elena! Hor non bait, ditut, bai. Bandera txuria gora. Abante! Argi, Bandera gorria, bai! hasi da gerran. Oso garbia irtera hau ere. Hemen ditugu, jaun Andreo. Hori jotarren branka horretik dela dio jefezea. Lehenbiziko pala azkarren bereik eman dute. Ea ba. Hauxe dira estropada guztiko palarik azkarrenak hauxe izaten dira, Oraindik freskoan, joaldian eta luze dagoen. Hori jok irtera ona. Irtera hori jotarre. Bueno, guazen, Kaikuren aurkezpenarekin, Korta eta Cruzezen otziari dagokionez, gaur, Ioritz Orbe oso ababorretik hankeko lanetan ibon. Hori da, aldaketa esanguratsuan nire ustez, aurten aurrean bakarri ikusi dugu, gaur aurrekalari Angel Mari Rodríguez hartu du, Adrian Miramon estriborrank erakarri du, eta bestetik Javi Pérez eta Fede Steindel bere ohiko tozetan, bigarrengoan eta hirugarrengoan alegia. Bueno, hori jo gerrenta lortu du, Urdaibeiri 2, Kaiku eta Hondarribiri 3. Hemen hori jo. Eta Orion, bueno, saltzamendi aldaketa asko egiten ari da, behar bada, naharmenduko nuke Aritz Lizarralde, altxerri, babor espaldan dela, eta Ibon Arruti, aldape, gaur lehorren. Gainerakoan erraza. Galdiz errekuperatu duela baita. Hori bestea, pasaden asteburuan eta aurrekoan, ez zuen jokatu pixka bat mutilak gorde egin dute, eta gaur atera da. Orio begira, Kaikuri eta Hondarribiari 5 segundu, dagoeneko Orio. Minutu terdiko lanean, Bai. Urdaibeiri 3 eta Kaiku eta Hondarribiri ia 2 traineru. Azken lau estropadetan, emaitzei dagokionez, ustailean baino, kaskartxeago arituen taldea, esperantza handiarekin etorri dena. Hemen liderra, Joseba Fernandezen prestatutako taldea, eta Joseba gaur Karpintero kokatu du patroi lanetan. Eta aldaketa batzuk ere bai, beste behar da. David Alfaia, 3. tostan, Txilea bidezen lekuan, Alfaia aurten 3. ez du ikusi. Beñat Izagirre, San Juan dara, 5. normalean espaldatik eta hanketik ikusi duguna, eta Unai Bilbao gaztea, hor espaldan. Kanpoan bidez eta Zulaika. Eta errenta handia hori jo lortzen ari dela. Orain arte ikusi ez dugun bezalako aurte osoan, 2 minutuko lanean, Urdaibeiri 5, Hondarribi eta Kaikuri 6. Eidian, San Nikolas ontzia. Hemen Orbañano zen mutila. Eta ipadezagun Arrobiko 10, eta Iñaki González, Urko Redondo. Hori da. Esan daiteke, bueno, bere ontzi indartsua hemen dela, Bai, hor joerak ikusten dira patetik Inigo Bertiz 2. tostan egon kortzen ari dela, estriborran eta Piken Dialtza 5. Iñaki González harta daula mazta tostan, eta Peñategia zu 3. pasa duela, eta Urko berriz, babor espaldan. Manesen tokian, Hori da. Manes aldai, oraindik herriko minez eta jarraitzen omen du. Bai, eta paja garrantzitsua. Lehen errekuperatzen den. Kaiku sufritzen ari da 7, baita Urdaibai eta Hondarribi ere. Hau da irtera. Orioren luzea harrigarria gertatzen ari da. Eta beste dato bat emango dugu, Zierbenarekin konparatuz eta San Juanekin Orio 12 segundu bizkorra. Impresioa da giroak osatu egin duela. Bai, ala dirudi. Joseba Amunarri zenitzak ere bai. CaixaBank sarian patroien zelkapenean liderra da bera Hondarribiaren patroia eta hauek izan da lehiaren atarian bere hitzak. Bueno, bai, dela gila 5 puntu daramatela guri ez, baina, bueno, 6 estropa gelditzen dira, matematikamente ez dago guandikan hau itxita eta saiatu emargera ez, estropa jun, alden eta beraie puntu batea, egunez, eta liga bukaeran horri biltzen genen, burrukan, eta zein daki igual guandikan liga Hondarribia juna egiteke ez. Bueno, garrantzitsu asko daka, kontxa behira, direzio igualak, sentzio igualak, eta igual bai denak biratzen dugula gaurko estropa importantena. Bai udako olako fuerte bat, eta nola moldatzen geren. Nolako estropada egiten ari den Orio, lehen luzea besterik ez da, jakina. Orio palmarezean errege da hemen zarautzen, 10 garaipen.
azkena 2010ean. Nona? San Pedro bost, Kaiku bost, Santurtzi lau, Urdaibai eta Kastrok 3. Goita malo Estropada ederra dugu paratea hemen. Hondarribia sartzen ari da, hurbiltzen. Argi orain ziaboak, San Juanek 5:26 markatu du. Argi ziaboak. Gero Zierbena, Pasaitarrak baino bizkorrago ibili da. Nola etzan hendik Alberdi, begire, egia eskutatu egiten da. Horrekalaria prest. Hor da hori jo, 5 segundora Urdaibai eta Hondarribi maniobrazia aurretik. Ondo trabestuta horio. Ea Urdaibai. Begira Urdaibai pasatxo bezala nire ustez. Urdaibai. Segundoren bat Bai. Hondarribi Urdaibairi nabratik. 5:15 Urdaibairi ere denbora hori eman diote, baina irteeran, ea GPSak ze markatzen duen, irteeran horiok Hondarribiri 5, Urdaibairi 6. Orain aldaketa, txip aldaketa, arraunketa aldaketa, eta askotan neurri aldaketa ere bai, arraunei buelta eman da. Kaiko 12:13. Ea joerak orain. Ea orain. Hondarribiak hartu izango du laturen bat edo beste. Azte buru osoan egin zuen Hondarribiak, pasaden aztean. Uste dut, suerterik gabilizela kaleekin. Bere lehen kaletik eta bi estropadak maila haundikoak. Baina bandera Bermeora joan zen, bietan. Urdaibai 7-8 orain. Karpintero begira, Rapaldoren gainera nola datorren. Makur egin da, jokeia dirudi begira. Kaiko erori egin da, Orain Hondarribiak. Begira Hondarribi. Orio buruan. Eta hemen nire alboan, Pedro Mari Abando, Kaiku, Arratsaldeon. Bueno, arraunlari esan dako bati, galdetu hartzaio, zenolako estropada ere moa den hau, ezta? Bueno, estropada ere moa da pasa bat, ez da, Gipuzkoa nik uste dut honetarikoa edo honena dela nitzat, kontxa baino hobea dela, osea, babesa batez eki aldeitea torrena eta ben jabala torrena agian areio, baina ostantzen uste dut honena Gipuzkoan. Eta gaurko giroa nola dagoen ikusita, zuk zein uste duzu hemen, gakoa izan daitekela, emaitza hon bat lortzeko? Zela, nola? Gakoa zein izan daiteke, hemen? Hemen, bueno, hemen ez dago, ni uste ez dagoela problemarik, ustez hau hemen aurren egiteko eta, bueno, goixian bere egon laz ikusten eta, bueno, bai kanpoko partian armaiak eta nagusen lekutik eta beste ere eta nik uste inolako problemarik gabe honena dela. 14 segundo galduta ja, ez dakit nola ikusten ari zaren gaur Kaiku? Bueno, ikusten da aurretik ja beste estopada bat dagoela eta guk hortxe jokatu behar dugu oin poparian batez ere mantentzen distantzia. Aurretik nik uste aizia zehose jeitsi indela, baina lehen kontragoi da baina oin alde izango dela eta gu oin alde gutxio izango dugula eta hor bigarren ziaboa ikusin behar da zen lan mantentzen da aurretik jokatu den estopada. Bueno, sorterik onenak Aikurentzat, eskerrik asko. Vale, Bueno, hori jo da, Urdaibai bigarren kokatu da orain, oso errenta ederra dute hori jotarek, Ibo. Eta hau, atzera begiratuta ikustea, Baborrek eta Estrigorrek, beste biak atzetik direla, orain Hondarribiarentzat kalbarioa, hortxe sufritu. Hondarribiak lehen luzearen amaieran utzi dio, ondo heldu da, baina orain, noski, orain olatuak hartu behar ditut, eta Deina esate aldera, Mikel. Hondarribi laugarren kaletik ari da, Ibo. Bai, nabarmen, gaur emaitzei erreparatuta bakarrik hor zerbait da, nabarmen. Korronte handiak dira eta alako egunei respeto berezia behartzei. Orain Urdaibai, urrunago ibili da Urdaibai, baina bigarren kaletik ator Karpintero. Eta begira, Kaiku lehen kaletik orain Hondarribiren parean da. Kalen arteko diferentzia. Handia. Keragarria. Hemen kontua da, diferentzia hauek, banderari begira ere, oso esanguratsuak direla. Maniobran, Hondarribi eta Kaikuren arteko diferentzia 7 segundukoa zen Hondarribiaren alde. Orain Hondarribiko olaturen bat hartu eta zerbait errekuperatu dio Kaikuri. Bueno, begira zezan duen Gorka Aranberrik, orain gune txarra daukagu. Zikinunea oraintxe. Hortxe du olatua. Bai, orain horiok olatua, eta Urdaibaik zuzendu egin beharko du, iruditzen zait zerbait.
Eta Hondarribiak orain, Mikel. Begira. Kalleja patroiari lagundu. Baina hiru traineruko errentarekin hori jo, eta olatu berriro. Begira ze olatu ederra. Oxigenoa da hoi. Hene. Oraindik gainean datoz, Ikaragarria. Argi, hendik Alberdi prest. Zierbenak 10:24, hor da hori jo. Ziagoa. Ondo moldatu dira. Bea irtera. Lanak ateratzen. Irtera orain. 10:03. Guztiei kozako zai gaur asko ateratzen, Urdaibai 11-ra. Eta hor da Hondarribia orain 14-ra. Eta hemen Kaiku. Kaikuk 21 segunduko atzerapena lan erditan. Hau diferentzia. Irteeran Oriok Urdaibairi 9-10, Hondarribiri 13-14. Eta Kaiku 21-era. ¡Toca comer pescado! Begira, Nola bukatu arraunketa, askotan esaten dugu presak txarra direla eta bar, inolako presarik gabe Oriotarrak. Directo! Ba, hemen txedu Oriok, gaur dana alde, errenta ederba lortu, oraindik asko falta da, baina hasieratik ikusi da ontzi hori bizkor joan dela. Azkartze joala. Lehenengo txampatik. Lehenbiziko paladatik iruditu zait gainera. Eta gaur eguneko arraunean makarrik ez, kirolean iruditzen zait behartute dela, era-eran jartzen direnean baldintzak aprobetxatzea. Eta eguna, kalea, beraien egun ona, Orio gaur aprobetxatu dezake banderari begira. Francis González Etxabarri, Hondarribia, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Ez gaude, ohituta, ezta? Hainbeste segundo galduta Hondarribia ikustea. Bai, hala da, egia esan badakigu gure kalea ez dela onena, baina, hala ere ikusten du, diferentzia nahiko nabarmena zirela eta ez genuen horrelako hori pentsatzen. Neskako Ibaika trainerua, Kabo, lehendabiziko txandan, laugarren kale horretatik sufritzen ikusi dugu egia esan. Bai, egia esan, badakigu kaleak hemen eragina duela, baina ez genuen uste hainbesterako eta hain atzetik ibiltzea. Egia esan Orio ziztu bizian atera da, estopadaren burua segituan hartu du, eta Urdaibai eta Hondarribia sailkapeneko bi honenak ezin lotu, ez? Bai, hala da, Orio ibili da, abisatzen estropada honetarako lan handia egin duela eta oso ondo prestatu duela eta badirudi asmatu duela. Eta banderaren lehiarako, ikurrinaren lehiarako ere aldeak oso nabarmenak dira, ez da, Francis? Bai, nahiko alde handia dira eta, abantaila polita da, hori mantentzen badute zaila izango da biharko erronka ere. Sorterik onena! Bale, eskerrik asko. Oriok errenta hartu du, eta sailkapen nagusiari begira, Urdaibai eta Hondarribiren artean beste estropada dago. Hemen da ikurrina bat, eta ligari begira, Beste bat. beste estropada bat, Bermeo eta Hondarribiren artean. Orain Orio eta Urdaibai, Hondarribeiare bai, izan nuka azkeneko 2 minutuan, minutu berdean, abiadura berean doaz. Hori jo, bigarren kaletik asmatzen ari da, hirugarrenetik Urdaibai dugu, laugarrenetik Hondarribia, egonkortu egin dira orain ontzien arteko diferentziak, eta Kaiku, bere apalean txanda honetan, hala ere, orain arte, aurreko bi txandetan azkarrena izan den Zierbena baino, 2 segundo azkarrago doa. Urdaibai, 35 palat erdian, hori baino palada bat, zarriago joz. Zarrien Hondarribia, bera? 36 palada. Hori jo Urdaibairi 11 maniobran eta orain ere bai. 11. Hondarribiri 14 eta orain 15. Tenemos cacho malo. ¡Vámonos! Goazen hori jotarrekin. Eta bi! Correcto. Pero. ¡Ay! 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 ¡Seguir, Botilla! Xili jendea. ¡Minuto y medio, Galiza! ¡Corrio, ahora! Berak esan dut minutu terdi. Haupa eginez eta hasi dira. Barrutik ateratzen diren oioa dira hori. Era bat, animaturi doaz. Oriori. Eskotan bukatu presari gabe esaten duguna begira.
horrek ematen dio nabigarren konfiantza. 16 Hondarribi. Sigue comiendo pescado. ¡Ay! Eta amazeira direla aurkari. Segi. ¡Va! Posi doa, Zarauzko patroia. Bai. Hau era motibatuta. Zarauztarra izan da bera orain, bere lehen urtea hori joko patroi bezala. Albizu eta Berzaitzasko ere. Jauna. Zarauztarrak hau egun berezia. Hori esan beharrik ez dago. Borja Aranberriren inguruan, esan, lau kontxako bandera, Palmares oso handia osatzen ari dena, baina iaz irabazi zuela, lehenbiziko aldiz. Bai, Zera, jauna, Zarauzko bere bandera. herriko bandera. Bermeotarrekin. Ez begiratu dio, Aranberri. Oportunidad única, ¡Pase! ¡Pase! Ea orain ziabogan. ¡Pase! ¡Ay! Hori otarre Ziabogan behar dute. Errenta hau aldala, zabaldu egin behar dela, ikurriñari begira. Uztailean poparean airian ibili dira. Euren guztoko, bueno, zatia horixe izan da. Ziabogaia. Begira, gaur segurutik begira. Nola gurutzatuta eraman duen, 15 eta 33. Eta orain, Kaiku libratu behar, Urdaibai Ziabogan. Maika gehiago. Orain epizka bat. 15 eta 34. Bermeotarrentzat. Hondarribia 16, 15 eta 49. Ziaboga irteran, diferentzi bera. Orio eta Urdaibainen hartu, segundo bat gehiago. Kaiku, azken maniobran 16-0 bi, Zierbena baino bi bizkorrago. 13 segundu. 14 orain Oriok Urdaibairi. Maniobran 11 ziren, Olatuan orain, begira. Oriotaren aurre hori. Diferentzia gora doa. Hondarribi sufritzen 20 segundu galduta. Arratzalde osoan zerrari gara ikusten, diferentzi geragarri. Nahi Espainiako txapelketan gertatu zen hau, Hori da. Castron. Gogoan dut, Salsamendik bi hitz eginda gero. Lasai zegoen gizona. Lasai zegoen. Esan ere egin zu, Zer egin dugu, badakigu, hori da, gero ere azaldu zen telebistan eta gizona lasai ikusi nuen. Bai. Eta azkeneko urteetan, Urdaibain bere urteetan, hori izan da, abuztu aldetik aurrera, eman dute Salsamendiren talde bere honena. 17 Gaurko diferentzia ja, harrigarria da. Harrigarri. ¡Largo! Antxon Uriarte, nire alboan, Urdaibai, arratsaldeon. Atxaldeon. Nola ikusten ari zara gaurko estropada alde handiak daude, ezta? Bai, izen pasan gaur, bueno, kristoak estropada ditzen hori zo, gur gauz, bigarren, guk entxago bituna Hondarra bize. Hondarra bize atzitako, dori aprobetzaten badu, ja 6 puntu zango likidiaz. Bai hori zo, ja kristoak estropada bitzen. Hori da, bi irakurketa egin daitezke, ezta? Bata ligari begira eta bestea ikurriñari begira. Ikurriñari begira, ja pitxo, ja haue, ja desiti da olakaz. Ja hori zontzako zango dala, ze guke aurrain lauseun dautza, Hondarra bizeri. Aurra aguenta bidu. Zer, guk aguentaten matzagu, Hondarra bizeri hori punto txue asko da guretzak. Hori da, liga irabazteko borroka horretan, ezta? Bai, gu borrokak liga gauzgu. Zer, bueno, gaurko estropadi errezan zen ibaztie, bai ikusten bada. Besti dana gu baino beto gauzena, felizitetak itxu. Ez dakite ze esan duten arraunlariek, hirugarren kalea tokatu zaienean, edo ezberdintasun handiak daude kaleen artean hemen zarautzen, zuk ze uste duzu Antxon? Txute zango, zan hau zen ze idai bestau tamego kalin barrik ez daut idari. Bueno, basorterik onena donola ere, eta animo. Bai, eskerrik asko, Ja, estamos txoporos, Hondarra ez da matzago. Hori joegan egiten dator, da Uriarte jauna sinatzen du oratxe bertan Hondarribiaren aurretik bukatzea, naiz eta ikurriña galdu. Eta Urdaibai orain, une osona, 20 segundu atzetik bilea, hori 6-7 segundu errekuperan dizkio, eta Hondarribiari ere bai. 19 ibili da Urdaibai, 19. Eta orain olatuak hartzen ari da Urdaibai, eta beste segundoa. Orain airian dator Urdaibai, era. Airian datorren bai. ¡Minuto! ¡Sígueme! Oriok Urdaibairi, 12-13. Kaiku atzetik bere burruka egiten, Zierbenaren denbora eta lortxe parean. 14 berriro Oriok olatu hartu eta errenta gora. Hori olatua da. Hor Urdaibaik olatu bati biri ondo jo, eta gainerako bi traineru handizkie. ¡Estira! ¡Estira, Ratola! Eta Hondarribiak berriz denak ondo.
laugarren kaleko zulo hortatik. Izugarrizko estropada egiten ari dira Salzamendiren mutila. Aurkari zuzenak oso urruti dira. Urruka orain bigarren posturako Urdaibai eta Hondarribiren artean. Kontuan izan Bermeotarren errenta ligan 5 puntukoa dela Hondarribiren aurretik. Hor da Karpintero. Eta hau ez da bukatu, Orain egin olatuak daude eta. 2 segundu Urdaibai eta Hondarribiren artean. Bermeotarrak aurretik, baina orain Hondarribi errekuperatzen ari da. Orain Orio golatua. Eta Orio erakustaldia borobiltzera. 18-19 da joan da berriro diferentzia. Ikurriñari begira errenta izugarria. 20 segundu. Atzetik parean datoz berdeak eta urdina. Orio! Hor da Orio! Orain Urdaibai golatua. Orio! Begira Urdaibai golatua. Orio tarrentzat 20 eta 21. Urdaibairen olatu horrek bigarren postua eta puntua, urrezko puntua sailkapen nagusiari begira. Bermeotarrak bigarren 15 eta orantxe Hondarribi hirugarren 20 eta 27. Urdaibairentzat, Hondarribiarentzat 20 eta 40 gaurko hirugarren kronoa. Eta izugarrizko estropada egin dute gaur hainbeste maite duten estropada eremuan Oriotarren. Hemen dator Kaiku. Zimenoren agindutara, azken txampan, Sestaokoak. Zierbenaren atzetik. Zierbenak 21-0 eta Garbi atzetik. Bihar Zierbena orezko txandan izango da Jaun Andreok. Eta Kaiku bigarrengoan 21-0 egin du Zierbenak, laugarren gaur, Kaiku bosgarren 21 eta 14. Hor dira Oriotarrak eta Gorka Aranberri bere mutilak zoriontzen ari da. Eta hemen Bermeotarrak Ikurriñari begira galera handia, baina ligari begira bigarren postu ona Bermeotarrena. Iñaki Arostegi Orio, arratsaldeon eta zorionak. Bai, arratsaldeon, eskerrik asko. Baina orain esan berri didazunaren arabera, 20 segundoko errenta hori esaizu... Ez dizut ezer zainik. Ez, baina bihar arte itxoin behar da, esan dian. Bai, bihar arte itxoin behar da, gaur gukatera deun bezala, bihar bai Urdaibai eta bai Hondarribi gai dia estropada berdina egiteko, eta hemen Zausko Ikurriña 2 eguneta da, eta, bueno, itxoin behar da ez, baina, bueno, egia esan, oso posik, nik uste dut, ilusioa genekan gaurko estropako, baina, bueno, nik uste dut inorketzula espero, ez, lehenengo egunen diferentzia hauek ateatzia. Gaur egun polita Oriotarrentzat, goizetik hasi gea, goizen kae baldiga, bigarren traineruak estropa bikaina egin du, laugarren, ondo junda, gaur baina neskak, hirugarren, betiko hortxe gure postua, baina, pein eta miska bat, eta guain mutila, lehenengo trainerua, borobildu egin duguna, ez? Ia esan eguna oso ondo junda eta oso posik. Ia esan niaki, igual, kalen arteko desberdintasunak nabarmenak izan dira gaur. Ez dakit, nik usten dut kalen ezberdintasun aino gehiago, pizkat zikina zeon arraun egiteko, asmatu egin behar zan. Beste tandetan gauza ezberdina ikusi, bigarrengo txandan, tiran bigarrengo kaletik junda, eta ez dakit 40 segundua gehiatu da. Eta lehenengo txandan berriz, laugarren kaleko agatu datzean, eta ez dakit, ezberdintasuna egon den edo ez dakit. Baina, dan arraunen egin bertzan, zaila zion arraunen egiteko, eta nik usten dut horra asmatu dugula, ez? Danotza zan posgarriak gaur remaitza hon bat ateratzea, baina bereziki hiru zarauztarrentzat, ezta? Eta horien artean Gorka Aranberri, lehenago esan dugu, iaz irabazi zuela lehen da biziko Zarauzko Ikurriña hau, bere herriko Ikurriña, eta aurten bigarren aldiz, beste traineru batekin. Oraindik ez dira hasi, gaur estropa hona egin du, baina bai, seguru, azkenean etxean estropada hona egitea berezia da, ez? Daude Gorka, Bersaitz eta Jon Albizure bai, baina nik usten dut hori baina aratago Oriotar guztionta dela estropa berezia hau, eta gaur ikusi besteik ez dago, zema jende etorri da Oriotik, eta, esan dizuten, estropa berezia da, nik usten dut gorriz markauta geneukala, eta bidu. Lehenko igandean bizkapenetan geunden hirugarren goziagoan katiauta, alare ikusten genuen oso estropa hona egin genula, eta, gaur baiestatu dugu hori, ez? Sailkapen nagusiari begira aldaketa gutxi izango dira, ezta? Badirudi horrere hirugarren tokian nahiko sendotuta daukazuela. Bai, nik usten dut Urdaibai guri behintzat puntu pixka diferentzia handia atatzen digu, eta ez daukagu Urdaibai harrapatzeko aukerarik ez dut uste izango egunikan, eta alderantziz baita ere Kaikuri ere
gehiago oraindik puntu etxentatatezkio, eta bai, fingauta daka birugarrengo postu hori, eta bueno, hemendik aurrea, Jone beak esan du, iraila begira ari gara lanean, eta bain arte, dana oso ustaila bikaina izan da, eta guztua, iritsi danen Zausko estropa gaurren erantzun dugu, eta ezin dugu, guztuago ezin dugu egon. Erki, zorionak eta segurutik basoaz ere, errenta polita dokazu, Bai, eskerrik asko, bihar. Venga. Sorteo. Venga. Ikusi dugu Arostegiren posa, ikusi dugu Salsamendiren deia butilei, lasai, neurtu, 15 segundu eta 38 eunen, hor dago errenta, hori jutarren errenta izugarria da, baina ez dago hau erabakita, noski. Ez da gutxiagorik ere. Ikurriña hau irabazteko, bihar beste estropada mamitsu badago eta.